ekipak, Nafarroa beha dira orain horien errezibitzeko. Bai, eta Pierrek eraiten zuena ostetan ere, zen legeak ere aldatu direla pixka bat, eta federal biko maila hori ere ez da federal bata bezain garbia ere jokoan, beraz hori berriz usatzea ere zaila da berbada jokolari batzuendako. Eta aipat, bikain, ordean barkatu, ordean matxa agian etxekoak nagusiko tira txalde honetan. Ez da Nafarroan, endaia beste multsoan baita, ez derbirik ukaitea horretan? Bizka domaia, bai. Federal bian ez dira Euskal Herriko talde hainitz, beraz untxalitaike, untxa izan zen, bai, beden bokale edo endaia ukaitea, bai. Eta hala ere notatu dituziei egutegian ala match bat irabazteko dena atxuituke etxan edo bat ere dena den baita ramitze edo oseko ekipa ere, ekipa ondia baitzen garaian, izizte horiek nahi ditu atxuituki irabazi. Irabazi behar den matxa da beti heldu den matxa, beraz. Bakarrik gauz bat erraiteko netako, derribiak bakarrik dira netako Maulen eta Donibane Loizunen kontra, netako. Arrazoin duzu, gero joanen urtean ere Maulekoek errantzaukuten, guretzat derribia ez da endaia, eta bakarrik Nafarroa edo Olorone, geografikoki beti bergauza da. Ebe, utzi haintzin eta matxa ikusi haintzin, hilabetu untako erreportaia errandutan bezala, Mikel Astarlozarekin egin dut, bera txirrindulari profesional hoi bat da. Aurten edo azken urteetan muntatu du bere biomekanikat kabinete bat, hor laguntzen baititu txirrindulariak piskat egokitzeko jen bizikletan gainean posizioa edo reglatzeko jen bizikleta obekio pedalatzeko, simpleki. Errugbian ere, mailortzien mailan ere, egokitzen dituzia eriketak, jokolarien arabera, postuen arabera, lantzena hori federalbian ere? Federalbian ez dakit, baina nik usteut mail guzitan behar dira hori guzia egin, hori iteko behar da denbora, eta amaterrak girelarik ez dugu sobera denbora entrenatzeko. Eta ez da sobera posible, baina usteut, posible balin bada behar da egin. Joan den urtean, hasi dira pixka bat ala ere muskulazio mailan, programak eta prestatzen jokolari bakotxaren dako, postuaren edo fisikoaren eta beharren arabera bakotxaren dako. Pixka bat hasi dira, Pierrek erraiten duen bezala ez da denbora hainitz. Bobe, mire esker handi bat, hasteko, hor gaur atxaldean ginuen gure lehen izerditan emankizuna, izan ditugun arazo guztiekin, lortu dugu gure emankizuna, dena den bere atxemanen gira izanen baita US Nafarroa eta Koarraz arteko errugbi matxa hau komentatuko dut Michel Mateorekin. Hasteko mire esker handi bat, Beniat eta Pierre, nita zurbildurik, biztan dena berriz etorriko gira zelai hortara beste matx batzuen erakusteko. Ordean, matxa hon zen, eta pentsatzen dut, ala ere orain egonen zitela matxa horren begiratzeko, hori da? Bai. Bilesker zuberi, bai. Ordean, egan bezala, bere ala matxa, eta matxa eta gero kusgaiukan enuzie hilabete untako erreportaia. Istant arte, kirol zale guzieri. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak, laborantza herrikoi eta iraunkorraren alde lan egiten du. Laborantza horrek, kontsumitzaileak errespetatuz, kalitatezko janaria ekoizten du. Bioaniztasuna, ura, paisaiak, inguramena errespetatzen ditu, lanpostuak sortzen eta herrietan bizia segurtatzen. Zuk ere, Euskal Herrian laborantza herrikoia eta iraunkorra garatu nahi duzu, sustenga ezazu Euskal Herriko Laborantza Ganbararen lana, egizu zure emaitza orain ehlgbai.org webgunean.
Ez dakizula zer egin asteburu hontan? ekae.eus webguneko agendan eskual kultura klik batez eskuragarri duzu. Astero, ikusgarriak, kontzertuak, hitzaldiak, animazioak, erakusketak, zine emanaldiak, denen gusturako gertakariak zerrendatzen ditugu. Han eta hemen, gure ipar eskualerriko eskualde guzietan. Hegoaldeko itzordu hautatuak gomendatzen dizkizugu ere. ekae.eus bertsio berritua, mugikorretarako egokitua. ekae.eus zure kultura agenda. Euskal Kultura Erakundearen zerbitzu. Lujama, laborantza egikoia eta iraunkorraren alde. Azaroaren 8, 9 eta 10 irati erakustazokan miagitzen. Aurten begitasun hainitz. Klima bizia da tematika, Nafarroa eskualde gomitatua, landaregunea tortilla txapelketa, eta kasu igandian ere gaualdi berezia gudarien dantzaldiarekin. kabalak, etxeko izpeneko merkatua, mintzaldiak, aurren txokoa, ostatuak, bazkariak, izanen dira ere, ezkezka. Info guziak lujama.org. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak, laborantza herrikoi eta iraunkorraren alde lan egiten du. Laborantza horrek, kontsumitzaileak errespetatuz, kalitatezko janaria ekoizten du. Bioaniztasuna, ura, paisaiak, inguramena errespetatzen ditu, lanpostuak sortzen eta herrietan bizia segurtatzen. Zuk ere, Euskal Herrian laborantza herrikoia eta iraunkorra garatu nahi duzu, sustenga ezazu Euskal Herriko Laborantza Ganbararen lana, egizu zure emaitza orain ehlgbai.org webgunean. Ez dakizula zer egin asteburu hontan? ekae.eus webguneko agendan eskual kultura klik batez eskuragarri duzu. Astero, ikusgarriak, kontzertuak, hitzaldiak, animazioak, erakusketak, zine emanaldiak, denen gusturako gertakariak zerrendatzen ditugu. Han eta hemen, gure ipar eskualerriko eskualde guzietan. Hegoaldeko itzordu hautatuak gomendatzen dizkizugu ere. ekae.eus bertsio berritua, mugikorretarako egokitua. ekae.eus zure kultura agenda. Euskal Kultura Erakundearen zerbitzu. Lujama, laborantza egikoia eta iraunkorraren alde. Azaroaren 8, 9 eta 10 irati erakustazokan miagitzen. Aurten begitasun hainitz. Klima bizia da tematika, Nafarroa eskualde gomitatua, landaregunea